Belaunaldi bastan darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula. Eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak Baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian Halako Baztan proiektua martxan jarri du. Gaurko platera Kataluniatik ekarri dugu errezeta, trintxat du izena eta bakarrikan erabiliko dugun osagaiak, patata eta aza. Azelgak, azak, pellak, porruak, neguko baratzea, bai, zein ba? Untekoan prestatu behar dugu aza, baina behar dugu errezeta diferente bat. Trintxat izena du eta katalanez da berez eta behar dugu bakarrik aza, patata eta baratxuria. Lehenik garbituko dugu aza eta inein duguna da egosi vaporian. Vale. Bueno, vapore tresna guk ez dugunez, nahi dugune da pixka bat ura jatu. Jatuko dugu tope bat, hemen jarriko dugu eskurridore bat, eta hemen irein dugu gure pella egosi. Toki berian, batuko digu, patata. Patapizka batuko digu. Eta suan batuko dugu. Tapa bat batuko dugu, pixka bat vaporea aizago egosteko, bai? Azak luteina eta zeaxantina nahiko du. Uste da odolean luteina eta zeaxantina mailandiek retina babesten dutela zenbait argi ui luzeren aurka. Bueno, dagoeneko egosi zaigu ja gure aza eta patata. Eta orain, zartagin batean olio pixka bat jarri behar dugu. Bi baratxuri ale zatituko dugu. Horrela.
Bueno, ikusten duzu bezala, jasi dire dantzan, gure baratxuriek. Gorrituko dugu pixka batzuk. Eta vaporean egin duguna zata patata gehituko dugu. Eta jatzakatuko dugu denak ongi. Tortilla itxura ari da hartzen, pixkanaka, pixkanaka. Eta utziko dugu gorritzen bi aldetatik. Lehenik alde bat, emango dugu buelta, eta utziko dugu gorritzen bertzaldetatik. Bueno, saietuko gara buelta ematen tortilla bezala. Eta poliki poliki botako dugu. Eta ikusiko dugu ja prest dagoen. Hola xen, ikusten duzu bezala. Tortilla itxura du. Eta guk zerbitzatuko dugu arrautze frijitu batekin. Egin dugu arrautze bat. Baltzenekien Euskal Herriko beherdiaroko dokumentu idatzietan garai hartako baratzetan landatzen zirenen artean porrua, tipula, baratxuria eta aza agertzen direla. Trinxat, osagaiak. Aza ertaina zatitu, bi patata ertain zuritu zatitu, bi baratxuri zister, gatza, olioa. Hemen duzue, trintxata, aza eta patata eta olio horriarekin egindako platera. Itxuraz tortilla, baino ez da ala, eta guk untekoan lagundu dugu arrautze frijitu batekin. Baina, bueno, patzen alzaio, txistorra, zardin zarra, edo zein gauza, zuek nahi duzuna.